Orain arte sortuk Eusko Alkartasunak, Alternatibak eta Aralarrek osatu dute Euskal Herria Bildu koalizioa, baina aurrerantzean siglen batura zarago koalizioaren nortasun propioa sustatu nahi dute. Hori izan da larunbatean Bilbon egindako EH Bilduren lehen kongresuaren helburua, eta partaideen 94lauko babesarekin Arnaldo Otegi hautatu dute prozesu hori gidatzeko koordinatzaile nagusi. Txosten politikoak eta estatutuek berriz 193ko babesa jaso dute. Euskalduna Jauregiko hitzartzean EAJ zuzenean aipatu ezpazen ere, jeltzaleekiko aipamenak egin zituen Otegik eta lankidetzarako prest daudela nabarmendu ohartarazpen eta guzti. Gauza badela eskua luzatzea, baina beste gauza badela hastea, gu alternatiba bat garela herri honetan. Ezkerretik eraikitzen dena, beste baloretatik eraikitzen dena. Eta beraz horretara goazela, eta konplejorik gabe esaten diogu hemengo neoliberalei. Gu parean eukiko gaituzue. Maialen Iriarte Gasteizko Legebiltzarreko EH Bilduko eledunak ere hartu zuen hitza larunbateko kongresuan. Haren hitzetan EH Bildu da Euskal Herriarentzako alternatiba bakarra eta erakutsi dute hori azken urteetan. Eta Joseba Asiron Iruñeko alkatea da, eta Javier Marot hori agur esan genion, eta lehenago Juan Carlos Izagirre Donostiko alkatea izan zen, eta Gipuzkoako diputazioan agindu genuen. Guk egiten ez badugu, beste inork ez du egingo. Gu gara herri honen alternatiba! Hain justu, gaur goizean egin du lehen bilkura EH Bilduko zuzendaritza berriak Bilbon, eredu fiskalaz hitz egin dute bertan eta herritarren beharrak asetzeko beste zerga sistema bat aldarrikatu dute. Proposamen fiskal bat egingo dugu, baina ez dugu egingo nolabait ere gure arteko eztabaida bat sustatzeko, baizik eta nahi dugu eztabaida hori publikoa izatea. Sindikatuekin, enpresarioekin, enpresa txiki eta hartainekin, herritarrekin, mugimendu feministarekin, mundu guztiarekin ireki nahi dugu politika fiskalaren inguruko eztabaida bat.